Kapitalismoa! Suntsitu! Kapitalismoa! Askotan esaten dugu tema hauze. Badeangia borobila, kapitalismoa eta patriarkatua aliantza kriminala. Baina erasorik ez erantzunik gabe, bizitzen aldeko apostu erradikala egiten dugu. Gure bizitza kasola dutelako, Euskal Herrian, borroka feminista indartzen, erikatzen segitzen dugu. Azken hilabeteotan, milaka izan dira pentsioen eralde mobilizatu diren pentsionistak. Berriki jakin dugu, Produktos Tubulares enpresako ere gelditu egin dela langileen borrokan esker. Oraindik ere, gogoan dugu Arabako Kiol jardueretako langileek udan egindako borrokari esker lortutakoa. Eta nola ahaztu, hezkuntza eredu errotuei eta erebaliei ikasle plan egiteko antolatzen hasi direla. Langile klasearen eta herri sektore zabalen pobretze material orokortu bat ematen ari da Euskal Herrian. Hemen erabaki! Hemen lan egin! Hemen erabaki! Hemen lan egin! Hemen erabaki! JK! Innovazioa! Independentzia! Sozialismoa! Independentzia! Sozialismoa! Independentzia! Hemen erabaki! Hemen lan egin! Hemen erabaki! Hemen lan egin! Hemen erabaki! Hemen lan egin! Hemen erabaki! Orain, 10 urte pensioen duenak bizi gainditzen zitaizenera alde borroka eta tamakula. Ehunka ekimenetik ditugu borrokan tinko ibili gara. Gure etorkizuna! Borroka dezagun! Gure etorkizuna! Borroka dezagun! Gure etorkizuna! Borroka dezagun! Gure etorkizuna! Borroka dezagun! Alianza criminal! Banca y patronal! Alianza criminal! Banca y patronal! Alianza criminal! Une historikoa bizi dugu. Eragile guztioi dagokigu gatazkaren ondorioak gainditzeko inplikatzea. Eskubide urraketa bat geratzen da oraindik, eta larrian, preso eta iheslariak etxeran. Gurekin nahi eta behar ditugulako, urgentea delako eta merezi duelako. Euskal presoak etxera, Euskal presoak kalera. Etxera! Euskal presoak! Etxera! Euskal presoak! Etxera! Etxera! Zutik emakumea, hautsi gure kate. Nazionala, pertsonaren adin, ordunak, biak izan dadin, internazionala, pertsonaren adin, eskolaria, euskariak zatzeko, Erduria pagora, zezen bateko, irintzi bat entzuna, ikontorrea, zentudari bat gorkitu ginen antzea, irintzi bat entzuna, ikontorrea, zentudari bat gorkitu ginen antzea. Hor Euskal Herria eskatuka!